Altxa guztiok berriro. Kaso hontan bakoitzan, Saharatik etxetik kanpo oporrak igarotzera zoazten aurrak izango zarete. Oraindik ez dakizuen nora. Nire galdera zuek Saharako aurrak izan da, nolako oporraldia imaginatzen duzue, bertso batean bakoitzan. Hauek Saharako aurren paperan jarriko ditugu, ea oporraldia non pasako luketen, oraindik ez dakite, baina ea zer imaginatzen duten, galdetzen diogu. Amak esan ditak nastu batek egiten dula mesede, medikutara bisitek ere aztertu nazaten xe. Beste herri aurta familitan ibili nadila trebe, nik itxasoa ikusi nahi det, geurea ezpada ere. Itxasoa parez pare handi omen eskaparatean, aurrak jolasten egongo dira euren etxeko atean. Kapritxo batut handia, beinaraino joatean, gaua lotan pasa nahiko nuke belardi eze batean. Nik amesten det oporraldi bat, beti izan behar zena, inor mehatxuz ez galdetzea zein dedan nere izena. Zer litzateke nere desira, zer oporraldi zuzena, oporraldi bat kezkari gabe oheratuko naizena. Anaizarraren argazki batzuk nik ikusi nituen ai, zoru berdean zilipurdika, edota ur ferreskotan blai. Orain amari begiratzean, ez naiz esplikatzeko gai, ilusioa badaukat baina, kezka pixka bat ere bai. Nik ere ala ezagutzen dut, ikusi dedan apurra, ez ezagunak ikaratzen du, heldua gisa aurra. Unaita bilok lagunak era, ta hori ez da gezurra, nik ere dauzkadi
ilusioa, nik ere badet beldurra. Lehengon amets bat egin nuen nik, Sahara zela tarteko, ta espero det hango udara, dela hemen baino hobeto. Baloi banai det hanka tartean, kolpetik aberasteko, etxera itzuli eta amari, aurra zerbait eman.